eskatzen dugu hau ez geratzea hemen, 4 hilabeten pasatzena, eta lutzamakin jarraitzea. Eta prozesu edukatiboa, edukazio dagoen prozesua, aritzea, eskatzen dugu. Eta berrez geratzea eta zerbait esatea guri. Korreo bat, irakasle batena, esaten etorriko zela, bueltatuko zela. Eta bueltatzean, ez zela motibo pedagogikoetan batean bueltatuko. Prozesua modu batean, azkartzeko, ez dakibo zebez. Dau kolgatuta eta ez dakibo zebez. Azkenean, irakasleekin zu klasea deko zu individual moduan, orduan normala da beldurra izatea.